Kaixo, gaur zenbakuntzaren historiaren inguruan sarrera txiki bat egingo dugu. Ikur hauek ezagunak egingo zaizkizu. Historian zehar eta Mesopotamia garaian ikur hauek erabiltzen ziren eta marrazten ziren buztinaren gainean animalia zenbatzeko. Animali bat, bi animali, hiru animali, lau animali. Beste sinbolo hauek ere ezagunak egingo zaizkizu. Zenbaki erromatarrak deitzen dira. Erroma garaian izan ziren oso erabiliak eta gaur egun ere jarraitzen dugu erabiltzen. Azkenik, indioek zenbakuntza zifra batzu asmatu zituzten eta arabaiarrek bereganatu zituzten. Zenbakuntza sistema hau gaur arte iraun du. Honetan, zifren ordenak garrantzia handia dauka. Zenbaki guzti hauek, zenbatzeko erabiltzen ditugun lehenengoak, multzo handi bat osatzen dute. Multzo handi horri zenbaki arrunten multzoa esaten zaio. Eta n hizkia erabiltzen dugu zenbaki multzo hori adierazteko. Zenbaki guzti hauek, zenbaki arrunta edo naturalen multzoa osatzen dutela esango dugu. Hauek sortu eta gero modu arruntean zorrak eta aipatzen zirenean, hauen kontrakoak erabiltzen hasi ziren. -1, -2, -3 eta -10 bezalako zenbakiak. Zenbaki hauek zenbaki negatiboen multzoa osatzen dute. Hauek zenbaki arrunten aurkakoak direla esango dugu. Antzinako Grezian, unitatearen zatiak erabiltzen zituzten, eta bat zati bi, bat zati hiru, hau da erdia herena, laurdena, hiru laurdenak, eta haue bezalako parteak erabiltzen zituzten. Unitatea gaindituta, 5 laurdenak, 7 laurdenak eta olakoak ere oso arruntak ziren. Zenbaki hauek zatikiak bezala ezagunak dira eta guzti hauekin batera multzo handiago bat osatzen dute. Q multzoa, hau da zenbaki arrazionalen multzoa. Hemen ditugu zatiki hauek, badakizu beste era batean ere adieraz daitezkela. Adibidez, 16 zati 8 zatikia bi zenbakia da, hau da zenbaki arrunta. Hau ere, arrunten kontrakoa da, arrunt baten kontrakoa -3 zenbakia da. Beste hauek dira lehen idatzi ditugun zatikien aurkakoak. Guzti hauek osatzen duteko multzoa. Ondoren, beste zenbaki importante bat aipatuko dugu. 0 zenbakia. Hutsaren kontzeptua antzinetik existitzen da, baina ikurra bezala erdi aroa heldu arte ez zen erabili. Hamartarren erabilera oso arrunta da gaur egun, baina lehen ez horren beste. Hauek danak zenbaki hamartar zehatzak eta zenbaki periodikoak direnak modu zatikiarrean jar daitezke. Beraz, Q multzoko zenbakiak dira. Q multzokoak badakizu zatikieran adieraz daitezken guztiak direla. Zenbaki hamartar ez periodikoak ere badaude. Adibidez, guk sortu ditugun bi hauek. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12 eta bar, eta bar, eta bar. Holako zenbaki bat ez da periodikoa. Beste hau ere ez da izango. 2, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, eta bar. Eta errokarratu ez zehatzak, guzti horiek ere ez dira periodikoak, adierazpen hamartarra dute, baina ez periodikoa. Beste hiru zenbaki hauek, ikur baten bidez adierazten direnak, historikoak ditugunak ere ez dira periodikoak. Hamartarrak dira, baina ez dira periodikoak.
Lehenengoa oso ezagun egingo zaizu, irudi borobila askotan agertuko da. Beste hau hemendik aurrera erabiltzen hasiko gara, fizika eta halako ikasgaietan, eta antzinetik oso erabilia izan da zenbakia. Bai arkitekturan, bai geometrian eta gaur egun hainbat objektuetan agertzen da erlazio bezala. Zenbaki honen balio zehatza bat gehiago bost zati bira. Hemen dituzu pi eta ez zenbakien adierazpen hamartarrak, kalkulagailuan hamartar zehatz gehiagorekin lortu alduzu, eta firen adierazpen zehatza edo hamartar hurbildoa lortu nahi baduzu, erabili kalkulagailua. Zenbaki hamartar ez periodiko guztiek multzo berri bat osatzen dute. Zenbaki irrazionalak. Eta multzo honi i izkiago kituko dio. Beraz, zenbaki guzti hauek irrazionalak dira. Zenbaki multzo hauen agerpen historikoa aipatu dugu. Orain arte ikusi ditugun zenbaki multzo guzti hauek, errealen multzoa osatzen dute, zenbaki errealen multzoa. Eta badaude beste adierazpen batzuk zenbakiak ere direnak, esate baterako. Erro minus bat, erro minus bi. Hau da zenbaki negatiboan erroak. Guzti hauek ez dira zenbaki errealak. Guzti hauek zenbaki irudikariak dira. Zenbaki erreal guztiak eta guzti hauek multzo handiago bat osatzen dute. Zenbaki konplexuen multzo. Eskema honetan daukazu adierazita. Zenbaki konplexuen multzoa C letra handiarekin adieraziko dugu. Baina gu zenbaki errealekin egingo dugu lan besterik ez. Hemen daukagu ikusi ditugun multzo guzti horiek erlazionatuta eskema baten bidez. Historikoki agertu ziren lehenengo zenbakia zenbatzeko balio zutenak hauek dira. 18 zati 3 ere 6 zenbakia denez, zenbaki arrunta da. 45 5 zenbakia da, 5 zenbakia adierazteko beste modu bat da. Guzti hauek zenbaki arrunten multzo hau da, n multzoa osatzen dute. Horien kontrakoa, zenbaki negatiboak, minus 5, minus 4, 3 erro minus 8 bezala, minus 2 zenbakia delako, minus 17 5, minus 2 zenbakia adierazteko beste modu bat, minus bat, eta guzti horiek hauen kontrakoak dira, eta 0 zenbakiarekin batera osoen multzoa osatzen dute. Ondoren, hamartar zehatzak eta hamartar periodikoak aipatu genituen. Hamartar guzti horiek zatiki moduan adieraz zitezken, eta zatiki moduan adieraz ditzezke guztiak gehi. Aurretik aipatu ditugu zenbaki osoak, multzo handiago bat osatzen dute, arrazionalen multzoa, Q multzoa. Baita aipatu genituen hamartar batzuk, baina ez periodikoak direnak. Erro ez zehatzak eta zenbakiren bat, horiekin adierazitako hau da orokorrean zehatzak ez diren erro guztiak irrazionalak dira, zergatik hamartar ez periodikoak direlako. Guzti hauek ditugu, hau Q sortutako bat da. Arrazionalen multzoa eta irrazionalen multzoa elkartzen badugu, zenbaki errealen multzoa daukagu. Eta hauek dira guk landuko ditugun zenbakiak. Orain, ariketatxo hau egingo duzu. Lehenengo zutabean dauden zenbakiak esan ondorengo multzo hauetan badauden ala ez dauden. Bakoitzaren adierazpen hamartarra lor dezakezu nola kalkulagailu erabilita.